Jose Maria Zabala, kudundarena. Apeli dute solo hartzen gaizue. Bueno, orduan, zure etxin baduen, probat zaletasunik hor solo hartzen baduen... Zaletasune aitzai urteteagon. Baina egin zekule berak ametxe urte baten gumi ginela iban, Zabaleko behiz egin. Iban, baina beretan karreteru biltzen ikustagotik urteteagon. Etxin idizek ala behizek? Behizek, beti solo hartzen. Untxe azkeneko urte arte. Azkeneko urteinei egon zan idi bat, baina ozantzin behizek beti. Zuke zeutzen dutzen, perran handiz eta perran zaharra eta zeutzen dutzen, zuke martxan? Bai, perran honen Tomasen da itxe bezauten honenik perran, da proban ibiltzen abesti Jose eta Pedro, Frantzian guztinepo bai. Ade po, izaten nituen. Ade berritxun ikusten, hani proban ade Jose eta berritxun behar. Zure karretera ibilbide honan, kontuko zenduko, saldi, asto, idi, zein duzu? Aztu ez ez sekulein, baina saldizekin bai. Saldizeaz, manduaz be bai, baina horrekin ba asko ez. Idizekin, eta beti en generalin ametxe. Ametxe eta hono nahitek barri zuten, mahalenan behin dut eta leku askotan. Nungo idizekin normalien? Segun nundik ekartezan idizek, segun nungo idizek, hori ona Gipuzkoak etortezin, doztantzin berton inguruguk. Berton inguruguk gin. Aixerdi? Aixerdi gugin bai egin da Perraneaz bebai, eta Andone Itxogarrinaz bebai, eta bertora etortezinek, en general. Da, Bustarri bakarrien, aixerdia zibiltzez, Perraneaz zibiltzez, Bustarri bakarrien aixerdikoaz egin dena, ni ametxe, biez bebai. Idi biez bebai. Andone Itxogarrinaz bebai, Perranenaz bebai, da egin dena ametxe. Gero Perranenaz zibiltzera horre besteleko zutan be, Bai, berritxun bai, Gizeuruan bai, Ailuztin begin duen, da Muntxuarren begin duen, da Bakixan bai, da oso malekuten, Perranenaz. Da, etxeko saldi edo mandukin bebiltzagoz? Etxekukin bai. Etxeko manduaz gehiago. Saldiaz bai, baina manduaz gehiago. Da launtzailea zeintzuk utezinen ba, etxeko manduaz? Launtzaile hori Alberto bai baten, eta Ahorrixa bai beste baten, da Josinazio, Eusemi, eta hortxek. Ustotzin kanpoko zerik ez. Hauztin ondutxe bai baten. On plaza mordu pasatzu orduan? Bai, zemat ez dakit, baina bai, edo zemat. Oda hementxe kaltzadin biko, eskaten biko, ez da, zer? Hementxe dokumentaldin be, Bai, hori etat mozu, kaltzadi itxeko ez, zera? Kaltzada permine, gola, milioi. Bai, permine edarra, hori bai. Perran zarra buruz zeak hortatzu, zer anedotek behanik hortatzu? Perran zarranik? Bai. Zezuk itxetuzuz, hiru perran, anaixiape Frantzia jantoko eta zozuz? Bai. Nik horren barrikizteko, baina perran zarra... Arek, aztetan nik gazte ginela eskapauen Frantzia, baina Jose bat karreteru zautena, erretxun karreteru betxuan batek. Daren anaixi hau etxin ondana Tomas, horrek idziek eukizitxun, indala urte asko, da gero hiri bakarra hu. Baina hau beste Perran horren haitxe. Horren haitxe, ara iburu zer dagizu, anedotek jo? Entzuti bai, baina nik jakinea nik ez haintxine hil zuan, neu soldo nuela hil behin zuan, eta haren buruz nik ez egin hondik kontau. Jose Euskaratzak konta euskuntze, zerak eusla, tirak, Bustartzei lotuko tirak eukuzela, eta brusaz, fotrabaxea behukuz, bera brusaz, beti brusaz. Beti abrusaz, hori bai. Beti buruz hori ez zeutu noa neupe, buruz da, ez zeutu noa neupe. Ez da gizu, eurin iditxekin kanpoko gini ultima esan da ez? Eurin egin, etxeko gini, arek iditxeko gutxe ez zion, gumi ginen orduan, baina etxin iditxeko, famosu iten zuan. Etxeko iditxekin, proban, etxeko iditxekin proban orduan? Etxeko iditxekin ibiltzen. Etxeko iditxekin. Berak karrete dute ez topentan eitxean baina ibili bai. Hau torre dipuntute, horrek ibiltzen ez zionek, genial karrete erian.
Da basun biherrin bai, hau Tomas bai, irizekin basun biherrin bai, asko. Da, zera, Andra Maixi buruz zerako hortza? Andra Maixi, Andra Maixi, Julien da, Anaixi hor, Julien etxeko irizik inglesniare, baina Andra Maixi, Anaixi, patxi hori hon makina eskondu, Bai, hori Durangora eskondu zen. Ikusten aproban, beni hilu bider behar. Agortena ni, hoxe, morrezko ganta. Agortena nia. Da bestek, Burgon zer deguzu gomutan? Burgon asuntu egizak, nik hoxe Burgo entzuti behi, baina Burgok zelan irizek eukizun bai. Baina beste asuntik ez hori, beste satar parteko salezate baina negu izteko eta haren zerik ezinek izan zebe. Da beste lehen kontu esun elean, txingorra deula edurtzen bertxen proban egin beneko. Bai, hori karteru iban orduan. Zeinik iban hori? Burgo eta Hanakabe. Hanakabe lehenengo plaza urtuan zerazan hori. Erren egun bat. Oaintu Hanakabe eta Burgo geben karteru eta lehenengo eta bertxun. Irisek? Irisek Hanakabenak. Hanakaben irisek eta karteru Burgo eta zera. Oaintu Hanakabe. Da girue? Ba, girue txingorre dartu itxuan. Jota zuri. Ametsa harriko eskorra lehentzik. Da, Juanito Hanakabe da, amota menditxea eskontek usta? Bai, menditxea eskontek. Da, irisek? Irisek anaixik hemen. Anaixianak. Baina orduan nio solteru eula pesto, Juan. Juanito Hanakabe, Azal urte asko da, bertxu nahi bilarek. Arren nahi behitxiko pa. Urte asko da. Da, hau Juanito Hanakabe bizida? Ez, hil zen egintala urte bete inguru izango da. Urte bete bat, lagoxe bat. Hanakabe, bertxuna bazterri bakarra apelli dut mantaitzu dutxuna. Ontsi galtzen da. Bai, Hanakabe apelli dut, Hanakabe bazarrizea. Ba, beste edo? Ba, ez dutena. Ba, Hanakabenik izio eta astarrenik hauen zautz. Burguna jotraxia eta lortu itxugu bai, Burgo pentote iregaztaili zela. Bueno, Burgo akao ba. Zelan zuen hori, honen behitxekin, Andoniko behitxekin joz lan, proba baten bera, torre eta ez da egin hor, iregazko dolakun galdu ozeiben hor. Bai, berritxu nahi ben hori pizuli hori junte. Bai. Zeran honek torromutxuk iditzen kontra. Ba, hori. Torromutxuk iditzen kontra. Da, honen behitxek iregaztxeu zen ordureko. Ba, iregaztxeuen, aurretik beste joko bat iregaztxeuen arek. Baina gero biharren junzin galdu egin. Ba, eta biharren inkontzu, torre, kotxi baina plaza artez. Begin la kotxite eskunde zera arte, da pasau izan, zigur iregazko lakuen da. Bai, haikusen hau nupe. Haikusen hau nupe. Hor batzun hori gomotako di horrek. Bai, hori zela hon nio, zenban da proba. Argian dutxea zuen horrek bat? Bai. Iruminek kilokuaz? Argian dutxea zeiben horrek. Baina aurtik txigixia espentzat ibilzilea? Aurretik ala, gero. Gero. Ni akortana, justuzun akortana horrekin. Bai, torromutxuko idiziek eta horre joku eiben. Txikitin de, plastorre. Tamasiel, karteru. Txikitin plastorre Tamasiel karteru da. Bai. Da gero bestik bi edo batzak irubuz kartero eta bestik kartero bi edo lan zan. Kartero bi, bestik. Hau karterotan iru jutian sistemi esplikatu zu bizkazelan izatzen. Karteru, lehena, karteru, iru karteru, eta lehena nik hori ametxe bikustena baten, urtasko da baina, ermintxainuk eta eibenin, ermintxainuk eta orduan dizen zinamen, bertxuko torren iritze, da ermintxako behize guztartute, da izen zile pentsetot, bastartzen iritzek, ez, miluik iritzek, eta bestik ermintxainuan behiz eta iritze, miluiko behizek eta zabalekuk. Zabalekuk, zen zein orduan zein hemen proban egin. Baina han proban hemen ez, han. Eskola horrien? Ba, baina eskola horrien, baina probalekun. Koño? Probaleku han zan lehen.
Antzan probaleku lehen. Kaltza eta guztiko baina. Kaltza eta guztigu ez, baina marka eta guztigu bai. Arrexek ekarritxe sartu, untzit, untzerditxe, eta untzozugu. Zin, haintxe iben. Da, izezik karreteru, zabaleko behitzekin, zabale bera, da, haintxe gure diguntu. Zabaleko behitzekin. Ermintxeku ginitzen zin, Angel Andonei, eta Inazi Ermintxe eta Ermintxe Inuzarra botileru. Osa, txapelezkun da bela, botilerua. Izen zan. Eta milioiku ginitzen zin behitzekin, patxi, dibuntu, Eugen, da Joainto. Hale, dana da zildoi. Joainto milioi? Joainto milioi, Ameriketan zena? Ameriketan. Eta botileru, txapelaz, baina arek ez duen ikutzen ganabei eta arrexei? Arek ez da nik ganabei ikutzen. Ez da, eskuaz bez. Arek ez duen ganabei ikutzek libre. Eta gero, oina aspaldi hili zenetan, hirurek arrexei heldute edo zerin, baina hori zegoen joku zela nahi jozun. Hiru karteru nahi txemozu, hirurek ibiltzen di heldute. Eta bat gorra izaten ana... Bai, bat gorraka eta beste bizepa akuluaz manegetan. Osa, bat akuluipak gorraka? Bai, bat akuluaz. Baina lehena botileruaz eitzizan asko. Botileruaz berritxun izdeutena, ni lekonberri bai izdeutena mendixako iritzekin. Mendixako baurdok iritzekin izdeutena lekonberri botileru zala. Lekonberri inperantzemi, da zuine, karreteru, da lekonberri haitxe botileru. Lekonberri nugu, Lekonberri, zereko. Lekonberri nugu askate gainegu. Bai, askate gainin da lekonberri, bazerrexea. Ergoi barku hori? Bai, ergoi barku ero... Madarixia gueta? Ez, Madarixia hartzen nankurzin, eskerreko parte dugun bazerrexea. Da lekonberri. Beti horrego izela, azkerretik bazerri handi bat. Bai, kaminu gali deuna. Bueno, kamine galin edo zela jaun duzetek uzare gaurri. Asea lekonberri. Lehenako irisik, bazerri irisik eta zeretena probako kanari gitzak preparetan espezialmente. Uzare desenti begon, preparatzen. Bai, preparaboi, andramarisik eta kakatzak eta patxianek eta torrek eta baina hemen bazerriz da egunik bat ama bai kapritxun irize lehanti bazan edo aparteko sendotxu bazan edo holan bai, zertzezan baina ustatzen ez. Da horrek aurre botat zinela bat beti gutzen aurrin? Segun, hori untxelentxe, oin guten di aurrin, lehena ez, lehena aurra bota hori. Ni markinen dik ez euten aprobi hazitza maitu aurra bota itzen. Patxian nidze eta asko txikizan nidze. Eure ganaitxe bitxe karteru, eta lehen leguntzetik bota aurra eta amaitxu arte aurri. Buelte monteko bakarrik aurri. Aurra bota itzizan, lehena asko itzizan aurra bota, oinez. Da animalitza asko ez zigu? Bai ez itxe, oinetxak animalitza ez itxeko egita. Laurantzan behitxe ben da? Bai, bueno, laurantzan da nunez. Eitxeko ben. Listo? Ondo. Honek, zipiko egin idizek eta goldaketan behur bakarrik egin. Heurt eta sartu lorrotzen. Oize, lehena bai, oinez. Plazetan, oize, zotok ikarri, beti aurri zireak egin, baina... Oin bai, baina lehena.